Otxarkoaga, Bilboko kanpoaldean kokatutako auzoa. Pisa erazkinaren arabera, eskola arrakasta tasak Finlandia, Norvegia eta Alkobendasekoak gainditzen ditu. Delitu maila munduko basuenetakoa da, lana dago gaztentzat, eta denok elkar bizi dira modu baketsuan. Egoera honekin, bukatziko deltu naute. Ni Mikel Ainaiz, Euskal Ninia. Entenditzen? Sus baiz a cagar. Montre egiten duzue, lan asko dago egiteko. Alkoholia dekoa inetzen! Bueno, hau horrela egiten da, vale? Esan bitxut, gorria urdinarekin! Ezin dut gehiago, ezin dut gehiago, ezin dut jarritu zaio honekin, ez dute ikasten, ez dute ikasten! Hau, aldatu behar dugu, hau, ezin dugu, horrela mantendu, aldatuko dugu, lortu duzue? ¡Todos!